85 korrikalarik parte hartu dute 18. Santamainako igoeran. Asteasuko plazatik abiatuta, 7 kilometroko ibilbidea osatu behar izan dute Santamainara iristeko. Lehena helmugan Aitor Regillaga izan da, 28:50 denborarekin. Bere atzetik 20 segundora Aritz Garin sailkatu da. Raul Gomezek lortu du 3. postua. Irabazleak baino 27 segundo gehiago behar izan ditu ibilbidea osatzeko. Emakumezkoetan Lourdes Colombo izan da azkarrena, 35:27 denbora eginez. Bigarren postuan, 3:11 Aitziber Ibarria sailkatu da, eta Maialen Gurrutxagak 3. postuan amaitu du. Irabazleak baino, 4:25 gehiago behar izan ditu lasterketa amaitzeko. Lehen herritarrak Peio Izagirre eta Miriam de la Romana izan dira. Bueno, lehenengo bi bueltatan korrika erritik zienak nahiko pixka lasaiago hartu ez, ez nuen ez hau zen aldapa eta esan ditan ez oso gorra zan. Eta bazparen erritmoan hartu goraka gero ez lertzeko eta, bueno, gero goraka ziren ondo jo naiz eta irazta lortet. Oso gorra iten da, ze lehenengo bi bueltatan aldapa daude, gero gaur bero zeon eta azkeneko bi kilometroa oso gorra die. Oan arte egin beste ez du beroin egun hautan eta gaur bero zeon eta bai, azkenen ez bazen un regulatze pixka patu itezen. Hau dira, karrera politiak hau izaten dira, herriko karrerak ondo organizatutako eta herri giro politien. Bero xamarra egualdia oso errea zeon eta bueno, ko xamarra gora eta bera asko, baina bueno, azkenia ja bukatu dut eta nun pentsatzen lehenengo itean, pentsatzen nun atera eta bueno, lasai atera eta egualdia zeon nola korri asko iteko, osea, pentsatzen nun atera eta bukatu. Bi urte damarakit ateratzen eta bueno, bai, gorra xamarra da, baina gio ambiente politia duten da eta hori ere balio du. Lasterketa, gogorra, aurten bero indu eta beste urtetan baino pixkat gogorra izan da. Bai, ni bigarreko aldia dut eta lehenengo urtean bai pixkat gutxigo sufritu genuen. Aurten bero handia egin du. Bigarren aldia atatzen naizela eta lehenengo aldiz lehenengo hain dut herrikoa eta pozik, baina bueno, aber gaztiak animatzeian da eta pozik, oso pozik. Gure erronko bida, gero eta gero zaila gauz, gaztia fuerte datozti eta baina bai, oain goz lortze dut eta pozik bai. Denak izena egin animatzen zatu eta horrek motibatzeu bereziki bai.